erabat independiente. Osa, esango nuke, ez dut uste beste egunkari batek esaten dituenik bere gertuko potere horretatik, guk gure gertuko poteretatik esaten ditugun gauza berberak. Edo behintzat, ez daukatela beraien kritikotasune, kritikek ez dutela gureak dauzkaten sakotasun berdina. Egia da historikoki, azkeneko hamarkadan adibidez, herri honetan bizi izan den egoera politikoagatik, gu oso baldintzatuta egon garela, azken batean, bazegoelako gizartearen sektore oso bat, politikoki segregatuta, ahotsik ez zeukana, eskubiderik ez zeukana, adibidez komunikabide publikotan izateko. Eta niri partikularki tokatu egin zait askotan, guk beti defendatu dugun hori egitea, ez? Ahotsik ez dutenen ahotsa izatearena. Baina horrek ez dukentzen, nik uste dut demostratu egin degula, gu izan gaitezkela independienteak, jokatu dezakegula independentzia handiarekin eta ez gaudela lotuta inongo egitura politikoei, alegia. Ez dagoela egitura politiko bakar bat kapaza dena guri agintzeko zer esan behar dugun. Eta bitartean gu kapaza garela egitura politiko guztiei esateko guk ze pentsatzen dugun egiten ari duten horretaz. Badago topiko bat guztiz kontrakoa planteatzen duena eta gu topiko horren biktima ere bagara. Alegia, ni kontziente naiz, jendeari galdetuzkero ziur asko pentsatuko lukela gu garela organo bat, ezker abertzalearen edo dena delakoaren organo bat, baina konparatzen baldin baditugu gure editorialak, konparatzen baldin badugu, azteko gu oso esplizitoa gara gure hildo editorialean eta defendatu egiten duguna da kazetaritza politiko independiente eta profesional bat. Zentu horretan beste inork ez du egiten honelako defentsa bat bere hildo horrena.